Gaurkoan Urdanibia plazaren ingurura gerturatu gara, itzaki berezi batekin, hain zuzen ere Zubia Kirola proiektua ezagutzen saiatuko gara datozen minutuetan, eta horretarako gurekin daukagu Susana Ruiz, proiektu honen entrenatzailea edo gidaria dena. Beraz, lehenik eta behin Susana, elkarrizketarekin hasteko konta iguzu. Nola sortu zen Zubia Kirola izeneko proiektu hau? Hementxe dauden pertsonak, kirola egiten zuten, astean behin, hemengo arduradunekin eta dena. Eta orduan proposatu zuten, beste ekintza bat bezala, kirola egitea. Eta orduan, Zubia jarri zen bidazo atletiko taldearekin kontaktuan eta hementxe gaude. Eta konta idazu, nola iritsi zinen zu zeu proiektu honen entrenatzailea izatera? Nola iritsi zitzaizun proposamena? Hori, esan dizudan bezala, hitz egin zuten klubarekin eta klubak proposatu zidan eta primeran pentsatu gabe hona etorri nintzen. Eta bidazo atletiko taldea bezalako klub batentzat, zer esan nahi du horrelako proiektu batean parte hartu ahal izatea? Hau da, bere ohiko jardueratik ateratzen den jarduera bat da, azkenean? Ikusi dugu gauza importantea dela, hemengo jendea kirola egiteko eta inklusioa ere egiteko. Eta konta idazu, zein da pixka bat proiektuaren helburuak edo ze helbururekin lan egiten duzue? Etortzen naiz astean bitan, asteartetan eta ostiraletan. Eta ordu bat. Egiten dugu kirola, ateratzen gea hemendik, egiten dugu pixka bat korrika, hemengo jendea bere burua ireketzen du, egiten dugu barre, egiten dugu kirola, gauza desberdina, hemendik pixka bat ateratzeko eta bere buruak ere beste gauzetan pentsatzeko. Eta nolakoak dira entrenamendu horiek? Ez dakit beti patroi bera izaten duten edo gauzak desberdinak egiten alditu zuen bertan? Egiten ditugu gauza desberdinak. Adibidez egiten badu eguraldi ona, juten geha korrika egitera bidegorretik. Edo gero hemengo frontoian, Urantzu frontoian, ostiraletan daukagu baimena sartzeko eta hotza egiten badu horia, eta ekartzen ditugu materiala, eta sartzen geha hortze gauzak egiteko. Edo adibidez, orain Ramadan izan denez, egin ditugu beste ekintza batzuk, paseo lasaiago, luzaketak, hortze barruan jokua, beste gauza desberdina. Moldatzen geha. Hori da, imaginatzen dut maila desberdinetako, kirol maila desberdinetako jendea egongo dela taldean, orduan beharrezkoa izango da, entrenamendu horiek bakoitzaren gaitasunetara egokitu ahal izatea, hori beti egiten dugu. Eta ezin duena, mina daukat hementxe, ezin duena zerbait egin, nire laguntzailea esaten dio, zu lagundu, eta baina beti dago zerbait egiteko orduan animatzen dira. Hori da, konta iguzu, pixka bat, zenbat parte hartzaile izaten dituzue gutxi gora bera talde bakoitzean, edo pixka bat, ze zenbakitan zabiltzate egun? Egoten dira, normalian, 10, 12, hori egun araberan, egunaren arabera. Daukate EPA, orduan batzuk juten dira goizetan, beste batzuk juten dira arratsaldetan, orduan juten direnak arratsaldetan, asteartetan ez dira etortzen entrenatzera, baina etortzen dira ostiraletan. Orduan hori daukate ikastaroak eta denetik, orduan, baina 10, 12. Hori da, eta ez dakit denbora luzez egoten ote diren talde honetan, edo pixka bat zenbatekoa izaten den bataz bestekoa? Badaude zijoak direnak, Gero beste batzuk daude de paso, egoten dira hementxe egun batzuk, edo denbora pixka bat, eta entrenamendua daudenean etortzen dira, baina juten badira beste herri batetara edo beste leku batetara, desagertzen dira, baina gero etortzen da jende berria, beti dago jendea. Eta nola motibatzen duzue jendea bat aldera batzeko? Jendeak pozik onartzen du proposamena, kostatu egiten zaio edo... Berria direnean kostatzen zaie, eta gaina pentsatzen dute bakarrik egiten dugula korrika. Baina etortzen direnean probatzera, ikusten dute egiten dugun eta animatzen dira, batzuk hitz egiten dira, lautan gaur etorriko geha, jungo geha.
Eta konta idazu, Susana, imaginatzen dut, kontatu diguzun guztiaren ostean, imaginatu dezakegula, horrelako ekintzak erakusten dutela, kirola benetan, integratzeko aukera hori eskaintzen duela, ez? Hori da helburua, integratzeko, baimena izateko, eta adibidez, egon gea lasterketa batzuetan. Hemengo Gabonetako kronoetan, 5K de Irun, gero San Silvestre, horrelako lasterketetan hori egiten entrenatzen gea, eta gero helburu bat daukagu, lasterketa hau, eta primeran. Hori kontatu behar nizun, galdetu behar nizun, ez dakit, proiektu hau martxan jarri ostean, emaitzak nabaritzen ari alzareten, hori benetan parte hartzaileek eskertzen dutela parte hartzea, eta entrenamenduak eginez, nonbaitera iristen zaretela. Hori da, lasterketak egiten ditugu, eta gero batzuetan ere, beste lasterketa batzuetan, voluntariak bezala parte hartzen dute, habituallamiento, Behobian lasterketan ere egon ziren hortze Behobian nola da, autobusetan motxilak sartzeko, eta dena oso ondo. Eta konta idazu, ez dakit, imaginatzen dut horrelako proiektu bat aurrera ateratzeko, garrantzitsuak izango direla batez ere babesleak eta laguntzaileak, ez? Azkenean proiektua sostengatzen dutenak. Hori, bai, kluba hitz egin zuen udaletxearekin, eta gero babeslea dago laboral kutxa, primeran. Duela gutxi ikusi genuen ere, Larraundiko auzo elkartearekin ere prentsaurreko bat egin zenutela, ez? Eta auzoan ere, harrera ona. Irekita dago, norbaitek etorri nahi badu, irekita dago. Ez, azkenean, auzoaren parte ere, bazaretelako. Hori da. Eta konta idazu, ikusi dugu ere, Bidasoa Atletiko taldearen barnean, inplikazio berezia izan dela proiektu honekin, ez? Adibidez, zapatilak biltzeko proiektu bat egin zen parte hartzaileek, kirola egiteko aukera izan dezaten. Hori dago irekita urte osoan. Norbaitek, ez bakarri Bidasoa Atletiko taldean, norbaitek ekarri nahi badu materiala kirola egiteko, playerak, galtzak, kamisetak, etortzen da ona, eta edo bestela deitzen du klubera eta hartzen dugu eta kartzen dugu ona. Hori da, eta ondo aipatu diguzun moduan, lasterketetan parte hartu duzu, ez? Ez dakit etorkizunera begira zeintzuk izango diren zuen hurrengo lasterketak edo hemendik gutxira erronkarik aldu zuen? Hortze daukagu jarrita, hor barruan daukate jarrita, paper bat, ekainak 7, dago hementxe Irunen 5K, milaz de Irun. Eta hortze gaude apuntatuta, ja batzuk jarri dute izena, ni hortze nago ere bai apuntatuta, eta hor egongo gea. Eta zuri entrenatzaile gisa zer ematen dizu proiektu honen bagidari izateak? Posa. Proposatu zidatenean, pentsatu gabe esan nuen baietz. Eta hementzenago primeran, beraiekin, jendearekin, pertsonekin, primeran. Eta oraindik animatu ez direnentzat, ze mezu edo bidaliko zenieke animatzeko eta taldera batzeko? Hemengoei? Bai. Etortzera, probatzera. Oso ondo. Eta amaitzeko konta idazu, zeintzuk dira etorkizunera begira dituzuen helburuak, ez dakit talde gehiago sortzea pentsatzen duzuen, edo pixka bat, etorkizunera begira ze helbururekin lan egiten duzue? Hombre, etorkizunera begira, honekin jarraitu, eta irekitzen badira talde gehiago beste leku batzuetan, primeran. Bikain, kontatutako guztiarengatik eskerrak emango dizkizugu Susana, eta jendea animatuko dugu talde honetara batzea, eta Zubia Kirola proiektuarekin bat egitera. Mila esker zuei.